15 urte pasata gero, inoiz baino, osasuntzuago eta inoiz baino indartsuago dago sari hau, oraintza izango ditu dugunagatik. Eta beraz, gu pozik gauden, gure helburua, azken batean, euskararen erabilera komunikazioaren munduan sustatzea eta indartzea, gero hobeto dihoalako. Hau guretzako da zubieta txiki bat bat bezala, arrobi bat, erreporteroak, kazetariak, euskara egingo duzuenak. Ari gara India behirten, nik Argentina laputxak teguritzen eta ezautu ditu, egora horiek. Euskal Herrian bertzen ere, galtzen ari gara, horretik bai sortzen, bertzaretik ere galtzen. Eta zuri da hotiko hilen amateizia edo. Gustatunak gara, ez gehiago ikutxiko baina bai diferentziak. Bai diferentziak eta arro, gustatu nahi eta arro dago, kantak dion bezala. Baina euskera.